Eta gaurko honetan, Euskal Herria Bilduren mai politikoak, datorren azaroan 18an, Bilbon konbokatutako manifestazio nazionalaren inguruan, berriz ere gonbidapen zabala egin dio Euskal Herritarrei, uste dugulako manifestazionek oso koiuntura berezian emango dela, eta baita ere badela hainbat eta hainbat arrazoi nola baita ere Bilbora etortzeko eta Bilboko kaleak betetzeko eta autonomia kalea berriz ere nola baita ere argazki eder, herritar eta zaporitxu batekin betetzeko. Dakizutenez, Euskal Herria Bildu konbokatutako manifestazionek badu lelo bat, nazio bat gara, Euskal Herria nazio bada, eta zentzu horretan uste dugu horrek betidanik eukibaldin badu ere lotura bat, gu independentista izanik, abertzale izanik, nola ulertzen dugun herri hau eta herri hau nazio gisara hartzen dugula eta defendatzen dugula, badu zeresan nahi konkretua eta sakona momentu historiko honetan. Zerraiti diogu hau, ba gure ustez argi dagoelako investidura azkenean ematen baldin bada eta oraindik ikusteke dago ematen den ero ez. Guk badakizute lehenengo momentutik investidura honen aldeko apustua egin dugula. Investidura hau irekitzen baldin bada eta legislaturari bide ematen baldin bazaio, gure ustez egongo da eztabaida nagusi estrukturala Espainiar estatuan nazio arazoen inguruko eztabaida izango dela. Eta gure ustez hori arrazoi ezberdinengatik emango da. Lehena eta garbia gure ustez 1978an sorturiko autonomia eredua krisian dagoelako, arrazoi ezberdinengatik. Izan daitezke batzurentzat finantzieroak eta guretzat politikoak. Eta bigarrenik garbi dagoelako investidura eta legislatura ematen baldin bada, investidura eta legislatura hori sustengatu dezaketen indarrak, indar plurinazionalak direlako, batzuk ezkerrekoak gure kasuan, ez dut esango besteak ze parametro ideologikoetan dauden, baina garbi dagoena da bi arrazoi horiengatik krisi sakona dagolako autonomia estatu eredu horretan, eta bigarrenik, investidura hau posible egingo degunak, plurinazionalak garen ezkerrak eta ezain ezkerrak garen ez, ba argi dago gure ustez, ezinbestekot eta ongi etorri emango diogu, egingo den eztabaida arazo nazionalaren inguruko eztabaidara izango da. Ero bestera batetara esan da, Espainiar estatuak onartu beharko du, alabearrez, serenitate guztiarekin, zarata atera gabe, inungo krispaziorik gabe, bere natura plurinazionala. Eta horregaitik, guk 18an, gure aurkezpen karta jarriko dugu maiganean, esanez, Euskal Herria nola ez, Euskal Herria nazio bada. Baina gurea nazio solidarioa ere bada. Gure nazioak ezaugarritze asko ditu, eta bestea beste, gurea nazio solidario bada. Eta egia da, koiuntura korrela exigituta baita ere, argita garbi guk nazioa eta euskal nazioa defendatzen dugunean herrian munduan dauden herri guztien askatasuna eta burujabetza defendatzen dugula eta herri guztien borroka. Kasu honetan esan dezakegu momentu historiko honetan eta koiuntura zehatz honetan oso pentsamendu konkretua izango dugula eta pausa egingo dugula Palestinari gure elkartasuna adierazteko. Argita garbi eta Bilbon txoriak txori ere abesten dugunean Palestinari begira egongo gara, eta gaur aurreratu dezakeguna da, gurekin izango direla FPLP eta FDLP-ko ordezkariak gurekin batera manifestazio horretan Palestina goratuz eta Palestinarekin gure elkartasuna adieraziz. Hirugarrenik, gurea memoria duen nazio bada, eta badakizute beti ere urtero egiten dugu manifestazio honetan, Santi eta Josu goratzen ditugula, estatu terrorismoak erahildako militanteak, eta zentzu horretan uste dugu memoria hori ere bizirik mantendu behar dugula, eta hori ere badela arrazoi bat, abesteko, aldarrikatzeko, ukabilak altxatzeko, eta gogoan hartzeko, Santi eta Josu bezalako militanteak, estatuak bere garaian, estatu terrorismoa erabiliz gure albotik eraman zituenak. Eta beraz, baita ere, eta laugarrenik, arrazoi horiek gutxi izango balirateke, gurearen nazio antifasista da. Badakigu datorren azaroaren 18an, Zibelesen fasistak alkartuko direla,
Eta datorren 18an Bilbon antifascistak alkartuko gara. Gurea oso nazio antiautoritaria delako, eta gurea ezkerreko, eta antifascista den nazio bat delako. Gauza guzti hoiengatik, argi eta garbi esaten dugu, eta gonbidapena egiten diogu herritarrei, datorren 18an Bilboko kaleak betetzeko. Badira aski arrazoi, eta uste dugu berriz ere, Bilboko kaleak lepo beteko ditugula, berriz ere esateko nazio bagara, memoria duen nazioa gara, Palestinarekin eta munduko herriekin solidaria den nazioa gara eta nazio antifasista gara.